Aupa denari zer moduz, dere izena itzi berda, sare sozialetan psikologa, eta gaur Gaztezu lokintako galdera batzuk kontestera aldu naiz. Martorut arnasa bideo hasi aurretik. Nire hitz gustukona, dudik gabe, gutxi beti da, Euskara Batuan gutxi gora bera izan entzena, hemen gure euskalkin horrela erraten dugu, eta, hau nitz gustatzen zait, bi teak elkartzen direnin egiten duten soinu hori. Orduan gutxi beti itzan preziski hiru aldiz agertzen da soinu hori, eta horregatik hitza nahiko bereixa iruditzen zait, eta hori aukeratzen dut. Ez dakit nork imaginatu diten niri la velada del añon. Bino, norbait ere auketu beharko banu, nik uste izantako jefe bat, izantako nagusi bat aukeratuko nula, bereziki gaizki tratatu zitena, mina handia egin zitena, eta bere garaian erran ez dizkion gauzak, erran beharrin, igual, ostia pare batekin, posateko nuke hor baduten amor guzi hori. Lehendakari izatekotan lehenengo erabakia edo erabakiak hezkuntza testu ingurun hartuko nituzke, nik uste, horien artean erratiok bajatzia, profesional gehiago egotia eskoletan orokorri, gela barrenin, iruditzen zait irakasle honitzen duten sensazioa dela haietzen ez direla, ez beraien hezkuntza erantzun egoki bat ematera, orduan erabakiok hartuko nitun hezkuntza kalitatea hobetzeko. Hartu behar dugu arnasa. Mantendu behar dugu hor, eta bota behar dugu. Gai batin edo gai batin mino gehiagotan adituak diren pertsonen fana naiz, debatitzen badakitenak, bertzen iritziak aditzeko prest daudenak, eta bereziki beraien ideiak defeintzeko beldur ziren pertsonen fana naiz. Nahiko zaila egiten zai galdera hau kontestea, bino egia da etzakit taldean egina kanta, jendik eskurik esku bezala izautzen duna. Kanta horrek erromeri talde batin jotzen duneko, horitzapen desientek hartzen dizkitela, eta horregatik bestaz aditzen dutenin, momentori nahiko top izaten da. Euskal Herriko pertsonaia famaturen batekin zita bat izatekotan Janire Atxurra aukeratuko nuke, agitz atraktiboa iruditzen zain neska hau, eta horrez gain uste dut ongira honen ginela, komertziazio, interesgarrek izango genitula, eta irri batzuk botako genitula. Piskat, tilin, ez da jakitea hemen ikusten zau eziela. Aio lagunak.